Gaurkoan kamera aurrean Irun Futsal Gabarrari taldeko taldekideak ditugu gurekin, hain zuzen Mikel Artetxe eta Bai Lauzkano dauzkagu kamera aurrean. Eta datozen minutetan zehar, haien denboraldiaren inguruan eta horretik dituzten ekintzen inguruan jardungo dugu. Beraz, lehenik eta behin bikote, konta iguzue. Lehen denboraldia pasa duzue jada kluba martxan jarri zenutenetik, nolakoa izan da lehen denboraldia, ze balorazio egiten duzue? Egia esan zaila, oso zaila. Batez ere kirol arloan, kostatu izan da asko. Zen gazte guztiak ez duten inoiz areto futbolen ibili eta orduan hainbeste ezberdintasun egon da zaila egin da. Baina, azkenekoan ezen gure, ezen gehien baloratzen genuna. Azkenen guk bagenekin oso zaila zela. Eta beraz beste gauzatan jardun geha. Txapelketak hartoratu ditugu, olakoak, eta txapelketekin oso pozik egun ginen, bi antolatu genitun, oso ondo atera zen. Gero sozialki lan asko indegu, osaietu geha egiten, orduan horrekin gehatzen geha eta horrekin oso pozik gaude. Gero kirol arloan, pixkanaka. Noski, azken finean, klub bat zerotik hastea ez du erreixa izan behar, orduan suposatzen dut, lehen urte honetan kluba ezagutarazteko, eta ez bakarrik kluba, baizik eta kirola ezagutarazteko, lan asko egin bartzen utela, ez da? Bai, batez ere sare sozialetan, lan asko egin dugu lan ondia. Gaur egun da gure klubetako zutoinetako bat, esategatik. Zen gaur egun guk ulertu duna klubakin da, klubatek ezaguna egiteko edo azteko sare sozialak ondo eta landuta izan bertu da. Orduan hortan oso gogor jardun geha eta ondo atera da, pixkanaka goaz sare sozialetan azten, eta gero eventuak iten, txapelketak, zuzketak, denetarik, pixkat, kluba eta areto futbola Irunen edatzeko. Eta konta iguzue, nola duzue kluba gaur egun, hau da, zenbat talde zarete, ze kategorietan lehiatzen zareten, eta pixka bat guztira gutxi gora bera zenbat taldekide zarete talde bakoitzean? Gaur egun ditugu 3 talde. Lehenik eta behin kadete bat, gero juveniletan beste talde bat dakagut, azkenik erregionalean ibiltzen geha, eta gaur egun erregionaletan 3. mailan ibiltzen geha. Eta hori, gure taldean adibidez, erregionalean 14 bat 15 mutiko geha, eta ero juveniletan eta kadetetan pixka gutxiko bidala. Baina nahiko pozik ibiltzen dira eta taldeak ondo formatuta daude. Imaginatzen dut jada zuen bigarren denboraldia izan da, besterako helburuak izango dituzuela, ez da? Konta iguzue pixka bat, zeintzuk dira aurten zuen buruan markatzen dituzuen puntuak edo? Kirol arloan, zuk? Gutxienez erregional mailan aurten bilatzen ari gara bigarren mailara igotzea, da gure basetako bat eta gehien bilatzen ari garana, ze lehenengo fase honetan nahiko ondo gabiltza, eta uste dugu aurten lortuko dugula helburu hau lortzea. Arrobian hitz egiten, ez da helburu berdina, zen maila oso ezberdina da. Egia esan, askok ez dute inoiz futbola egin, ez futbol 11 eta ez areto futbola, orduan. Askok oraindik ikasi behar dute jolasten, korrika egiten, eta pixkanaka. Orduan, arrobiakin ontxe bertan daukagun helburua da disfrutatzea, ikastea eta base hon bat hartzea. Eta gero, kirola alde batera utzita, sozialki, esategatik guk aurten helburu handiena da agian areto futbola ahalik eta gehien edatzea Irunen. Nahi dugu hartalekura jendea etortzea, ez betetzea hartaleku, ez delako posiblea, baina ala eginduko geha. Orduan pixkanaka, saiatuko geha bai kluba eta bai areto futbola ezagutarazten Irunen. Horixe da, azken finean gauza bat da paperaren gainean helburu batzuk zehaztea, baina beste bat horiek errealitatera eramatea. Nolakoa izan da denboraldi hasiera, hori behin helburuak finkatuta nola ikusi dituzue taldeak, bai zuenak eta baita aurkarienak ere, zeren azkenean horrek
zuen denboraldia baldintzatzen du, ezta? Ba, lehenik eta behin, aurre denboraldian ibili ginen, eta egia esan, nahiko ondo ibili ginen aurre denboraldian, ze denborakin hartu genuen, ez genuen prisakin hartu, dena oso ondo planifikatua zegoen, eta ondo batea ziren gauzak. Bai, jasan, partiotan aurre denboraldian, beste maila batzuetako talde batzuekin aritu ginela, ikusteko ere beste nivela nolakoak diren eta beste taldeak nola biltzen diren. Eta ligarik zerikusia daukan denboraldian, nahiko ondo hasi gera, gaur egun 5 partio jolastu ditugu eta 5 partio hauetatik guztiak irabazi ditugu, beraz nahiko harro gaude gure taldeaz. Eta konta iguzue, aipatu duzuen moduan, zuen helburuak kiroletik aldentzen dira, ez bakarrik kirolean aritzea, baizik eta kirol hau da areto futbola, ezagutaraztea, horretarako funtsezkoa izango da, ohiko partiduetatik aldentzen diren, bestelako, ez dakit, txapelketak edo bestelako ekitaldiak antolatzea, ezta? Bai, hori esan dizuena, lehenengo urtean 2 txapelketa antolatu genitun, lehenengoa abenduan, Santo Tomas egunean, 150 parte hartzaile etorri ziren, eta oso ondo atera zen. Eta bigarrengoan ja denbora gehiago kinta, 2 kategoriatan antolatu genuen, senior eta junior, eta guztira 250 parte hartzaile ondu ziren. Gainera, bigarrengoan Uranzun egin genuen, babesle guztiek parte hartu zuten, altzutena jartzen, udaletxeak baita ere parte hartu zuen, altzun einean, pistak jartzen, jendea etorri zen, altzutenetan laguntzeta. Orduan, bigarrengo oso ondo atera zen. Kampus bat antolatu genuen baita ere, oso ondo atera zena. Gaurko kadete taldea bertatik atera zen, beraz, daukagun feedbacka ona da. Eta holakoak antolatu ditugu, auzoko festatan egiten dien txapelketak, bi edo 3 antolatu ditugu, eta ondo atera die, jendeak ezagutzen gaitu, ondo pasatzeu, areto futbola ezagutzeu, askok ez dute inoiz ez da entzun. Orduan, pixkanaka, helarazten ditugu gure baloriak eta batek bat areto futbola. Horixe da, azken finean ekintza txikiak dira, baina azken finean emaitza handi bat dutenak, ez da, imaginatzen dut ere, jokalari berriak erakartzeko funtsezkoak direna, ez? Batez ere, hori, kirola ezagutarazteko eta zuen klubera erakartzeko, ez da? Bai, gehien bat, dauzkagun jokalaritatik danok hola ezagutzeko dute. Osea, txapelketetan edo kanpusetan edo eskolatan egon dugea jardunaldi egiten, gimnasia ordutan, areto futbol saioak antolatzen eta hola ezagutu dute jendeak eta horrela etorria jendea. Hori galdetu behar nizuen, naiz eta denboraldia hasita eduki, oraindik ezakit klubera batzeko aukerarik dagoen, izena emateko, edo pixka bat gutxienez kirola probatzen hasteko, edo... Juvenil eta regional mailan bai. Kadete maila ja komplikau. Baina juvenil eta regional mailan bai. Eta jendeak pixka bat jakin dezan, konta iguzuen, nola entrenatzen duzuen, nola prestatzen duzuen hori zuen prestaketa partiduetara begira, nola entrenatzen zareten? Gehienetan, astelehenetan bera bidazoan gaur egun entrenatzegu, ze pista lortzeko zailtasunak izan genituen denboraldi hasieran eta aukerariko beren iruditzen zaigu. 8 eta 4 gutxi gara bera, arratsaldeko 8 eta 4 entetik, gaueko 10 arte entrenatzen duguan, eta eskerra ematen digo berako kiroldegiko jendea izan, azkenean pista hori lortzea saia izan zen, eta esker milak beraiei. Eta ero beste alde batetik, asteazken eta ostiraletan hemen hartalekun entrenatzen dugu, gaueko 9 eta 4 baita ere 10 erdiak garde. Eta konta iguzue, imaginatzen dut ere, ondo aipatu zuen moduan, eta asko elkarrizketan aipatu zenuten bezala, azkenean zelaiek zuen jokaldeak baldintzatzen dituztela, ez? Zelairik gabe, entrenamendu bat edo partidu bat egiterik ez dagoelako. Alde honetan ez dakit hori urratsak eman dituzuen, edo oraindik aipatzen zenuten moduan zailtasunako eta dauden. Eman ditugu. Lehenengo urtea oso zaila izan zen, arla hontan. Hasi ginen kalean, pista baten mendelun, eurieten zunean ez genuen entrenatzen, edo bai, depende, animok, eta pixkanaka lortu genituen gauzak. Lasaien tokia lortu genuen,
Gero udaletxeak hartalekun toki bat zigun, astean bitan, eta lekaenean ere lortu genitun pistak. Eta gaur egun saiatzen egena da hartalekun finkatzen. Oso zaila da, zen azkenien Irunen talde pila bat daude, bai Bidasoa, bai Txingudi Roibide, Maiumi Bolei, Roibidez eskebolei, orduan asko gea pista gutxitako. Orduan hartalekun lortu ditugu orduk, regional mailako partiduak hartalekun egea jolazten, ostiraletan 9:30, eta gero Urantzun eta Tokialai ikastolan baitaren tokia lortu ditu. Eta gero esan duna berak, ez zenez, esan nahikoa zenez, berara joan izan behar du. Eta oso ondo daude bertan, baina bai kontu bat da, berara jutia, kotxeak oso berandu iristen zera etxera, eta baina daukauna da eta hola joan behar du. Eta konta iguzu, ikusi dugu, pixkanaka bada ere jokalari berriak baltu zaizkizuela klubera, baita hori taldeaen kopurua zabaltzen joan zaretela. Ez dakit inoiz nesken talderen bat sortzeko asmorik duzuen, nola ikusten duzuen egoera, edo posible izango litzatekeela uste duzuen? Asmoa da, saiatu ginen. Baina ez genuen lortu, saiatu ginen kadete mailetako emakumezkoen talde bat sortzea, baina ez genuen lortu. Ikastolatan eta ikusi genuna, ikusiko zen neskek nahi zutela, edo gustatzen zitaiela. Nik uste oso ezberdina da futbola ikusita, zen neurriak eta dena ezberdina da. Futbola oso fisikoa da, gian, areto futbola da pixka teknikoagoa edo. Eta gustatzen zitzaien, baina azken momentuan ez ziren animatzen, ez dakigu, orduan momentu zaila da, baina saiatuko gara. Eta elkarrizketarekin amaitzeko hori galdetu behar nizuen, aurrera begira zeintzuk diren zuen helburuak, hori pixka bat etorkizunera begirada luze bat botata, nora eraman nahiko ote zenuketen kluba. Gure ustez kluba gero eta gehiago aztea da gure helburu, azkenian gero eta talde gehiago sortzea, jende gehiago animatzea futbol aretoan parte hartzea eta hori da, kategoria gehiago eta talde gehiago atetzea. Horrekin batera, gero eta gehiago formatu jolazten duten mutilak, neskak ere animatzen etortzea eta hauei ere formazio aprobos bat ematea. Eta gero eta gehiago klubaekin progresatu. Abiatzen egan azkenen da erreferentzia bat itea. Gipuzkoa mailan, ez Gipuzkoa mailan, Euskadi mailan, talde sendo bat sortzea, eta alde ninean alik eta kategoria gehien igotzea. Orduan, lan asko da, baina pixkanaka saiatu behar. Aurretik duzuen lan guzti horretarako, animo guztiak eman nahi dizkizuegu eta zuen helburuak bete daitezela, beraz 1000 esker gurera hurbiltzeagatik eta zorte on ere hemendik aurrera. Esker zuei.